lagun batzuk, Defentsako Estatu Nagusiko buruzagia agertu zitzaigun gerra arraro honetan guztiok soldadu garela esanez. Egoera berri honetan, militarrak galduta daude, ez daukaten protagonismoaren bila dabiltza. Instalazio desberdinak desinfektatzen ikusi ditugu, benetazko profesionalek egin behar zuten lana egiten. Argi dago, virus honen kontra haien armek eta entrenamendua ez dutela esertarako balio. Haien frustrazioa eta ergeltasuna adieraziz. En esta guerra irregular y rara que nos ha tocado vivir o luchar, todos somos soldados. Hau ez da okerrena. Urtero 10 milaka milioi euro gastatzen dituzte, asmatutako arerio baten kontrako balio ez dituzten armekin hornitzen. Beste arlo batzuetarako apurrak utziz. Azken urtetan, milaka dira ospitaletatik desagertutako oheak eta osasun profesionalak. Kapital metaketa erdigunean jartzen duen sistema baten ondorio zuzena izan den krisi sanitario eta sozial honetan agerian geratu da Euskal Herriko mugimendu feministak urteetan zehar esaten ibili den hori bete dela. Zaintzeko laso honen arrazoi nagusia egun dugun zaintza eredu privatizatua, familiarizatua eta feminizatua izan da. Eta hortaz, zaintza eredu honek eztanda egin duela ulertzen dugu. Pues esta pandemia lo que ha demostrado precisamente es la insuficiencia de los servicios sociales. No estaban preparados para atender esta pandemia, son servicios totalmente saturados, muy escasos e insuficientes y que en los cuales, si no fuera por el valor y la implicación de los y las trabajadoras y la comprensión de las personas atendidas, no se podría haber llevado adelante la atención de urgencia. Krisi honetan, baina baita krisi honetatik kanpo, sare komunitarioen garrantziaz ohartu gara. Eta baita gure inguruan dauden sare informalena ere, ez? Inguruan ditugun lagunak, familiak eta beste hainbat sare. Guri ez digu ezertarako balio krisi honetatik ateratzeak berdin jarraitzeko eta guk ez diogu koiuntura zehatz honi erantzun nahi. Hau egiturazko arazoa da eta beharrezkoa da paradigma soziala aldatzea. Egoera honetatik aterako garelako bakarrik bizitzak eta zaintzak erdigunean jartzeko gai bagara. Elkarren ondoan bizi gara, baina oro har ez gara elkar ezagutzen eta ez dugu elkar bizitza praktikan jartzen. Orain egoera honetan, elkar ezagutzeko behar hori agerian geratuko da. Enpresan nagusiak itxi egin behar izan dute, Michelin, Mercedes, Arnova, Barne, Nolaiz eta bestelakoak, eta etxean. Orain, enpresa bakoitzean hartu inbarko da, negoziatu beharko dute nola gauzatzen duten hau guztia. Enpresa batzuetan ari dira ereak negoziatzen, bai, eta ereak izango dituzte, beraz, denbora hau gauzatuko da ere batekin, baina gurean adibidez, gureak nahi du orain galtzen ditugun galduko diren ordu guztiak eta egun guztiak eskuratu nahi izango ditu. Beraz, sortu inbarko da batzordetxo bat hau guztia negoziatzeko. Argi daukaguna da, orain ez gaudela oporraldi batean, beraz, hauek ez dira gure oporrak izango, hori argi izan behar da, eta gero ikusiko. Ha mejorado respecto a los primeros días, la implicación de los y las trabajadoras, sus demandas han sido en cierto modo satisfechas por las administraciones, aunque en muchos centros siguen faltando pautas claras de intervención, sigue faltando material preventivo, se está dando órdenes contradictorias, cambiando los protocolos todos los días y genera una inseguridad importante en las plantillas y la sensación de no estar atendiendo todo lo bien que deberíamos. Entonces sigue siendo importante ampliar la seguridad de los y las trabajadoras y de las personas atendidas. Polizia, alarma egoera hau salbuespen estatua bilakatzen ari da. Aldez aurretik guztio gara errudun. Haien autoritarismoa argi geratu da jarduera batzuetan. San Francisco kalekoa kasu.
Baina polizia betikoa ari da egiten. Asko okerragoa da, batzuen barnean agertutako polizia izateko grina, eta haien balkoien pulpitotik bizilagunak nola kondenatzen dituzten. ¡No te resistas y déjales trabajar, idiota! ¡Hija de puta, de verdad! Sortutako salbuespen egoera honetan, kontrol praktikak ere legeztatu dituzte. Telefonoaren bitarteko jarraipen orokorra adibidez. Ikusi beharko dugu alarma egoeratik irtetzerakoan, hauetatik zeintzuk geratzen diren indarrean. Baina gero nolako ondorioak etorriko dienez bakarrik gure enpresan behizta beste mailan Zoritzarrez nik uste dut ondorio kaskarrak izango ditugula. Feminismoaren irakurketa politikoaren garrantzia argi ikusi dugu krisi honetan, ez? Zaintzen pisu nagusiena emakumeo daukagu eta gure kasuan behintzat alde zarrean bai sarearen koordinazio lanetan edo baita ere eskariak egitera hurbiltzen diren pertsonak emakumeak dira, edo eskari horiek asetzeko orako orduan prestutasuna azaltzen duen pertsona normalean emakumea izaten da. Horretarako alde batetik beharrezkoa da antolaketa sozial berri bat, eta bestetik botere publikoek jendartearen eta bizitzaren iraunkortasunaren eta zaintzaren atzean gauden eragileok onartzea interlokuzio gisa. Azken finean, gu garelako jendartea behetik mugiarazteko eta antolatzeko gaitasuna dugunak. Oinarri sendo ezberdinak ditugu eta esperientzia ezberdinak bizi izan ditugu hemen Aldezarrean. Adibidez, Santo Domingo Bizirik plataforma, auzoan bizi dinamika, eskolaren inguruan sortutako proiektu ezberdinak, Goian elkartea, gaztetxea edo talka bezalako esperientziak. Euskal Herri mailan koordinadora bat sortu da, alderdi, sindikatu, langile antolakunde, sare herritar ezberdinekin eta mugimendu feministarekin batera, eta hortik asmoa da mugimendu feministako talde eta kide ezberdinen arteko sare bat sortzea, diagnostiko eta aldarrikapen batzuk lantzea, eta ondoren denon artean errealitatearen iritzi eta diskurtso bateratu bat sortzea eta hortik intziditzea. Ez dauden bakarrak Urkullu eta Txibiteren gobernuak baino ez dira, hemen dugu ere egiten duten aurpegi garbiketaren beste adibide bat, interlokuziorako eskaintzen garenean ez gaituztelako nahi. Honelako itxialdia eman denean, atera dela Confebas edo SEA bat telebista eta komunikabide guztietan esatea, behartuta ikusi dutela o sentitu diela euren enpresak ixtea, eta da bentan bitxia, zenbat denbora daramate auzoetako dendak, zenbat denbora daramate tabernak eta bestelako negozio desberdinak itxita, eta oraindik ez dute txintik ere esan. Baina hala ere ez gaitu harritzen horretarako prestez egoteak azken finean gu eredu aldaketa batetaz ari garelako eta argi geratzen ari delako beraien lehentasuna kapitalaren akumulazio erdigunean jartzea dela, eta guk aldiz kapital ekonomikoa baino bizitzak lehenetsi nahi ditugu, hori delako zaintza erdigunean jartzea. Inoiz baino gordintasun handiagoarekin agerian geratzen da diruz ezin direla asetu gure oinarrizko behar guztiak. Eta sistema kapitalistaren aurrean, autogestioan eta autoantolakuntzan oinarritutako alternatibak eraiki behar ditugula. Guk eskatzen duguna da, gure osasunaren izenean, ez gaitzatela gehiago prekarizatu, ez gaitzatela gehiago individualizatu, askotariko indarkerien aurrean bakartu, gure eskubideak murriztu, soldata gabe utzi edo etxekoen zaintza guztien arduradun bilakatu. Guk eskatzen duguna da zaintza kolapso honen aurrean bizitzaren sostengu kolektiboa.
Pues después de lo que ha pasado en esta pandemia, lo que está claro es que hay que aumentar los recursos, revertir la tendencia privatizadora de los servicios residenciales, de los centros de día, de la atención a nuestros mayores, a la infancia en situación de desprotección, a las personas en situación de exclusión y apostar claramente por un sector que trabaja con una implicación absoluta de los y las trabajadoras y con una implicación muy justa por parte de las administraciones. Por tanto, es importante que después de esta pandemia se pongan las pilas y se mejore de una vez por todas el sistema de servicios sociales. Elkarri ezagutzeko eta konplizitateak sortzeko aukera ematen digu egoera berri honek. Bizilagunen arazoi erantzun kolektiboak bilatzeko aukera ematen digu, ez? Individualtasunetik atera, gure etxeetako nukleetik atera, eta gure inguruko bizilagunek ditugun edo dituzten beharrak ezagutu alditugu, ez? Gure konfinamentutik gauza asko egin ditzakegu. Inposatu nahi diguten egoera honetan, haien gezurrak azaleratu, benetazko balorea jorratu, edo sortutako elkartasun sareetan parte hartu dezakegu. Gure antolakuntzaren beldur dira. Así que ánimo eta musuak denontzat.